Euskadi Irratian, Faktoria. 23 minutu goizeko 9:00 eta gaur Faktorian gonbidatu dugu Joseba Siron Iruñeko alkatea. Siron jauna, egun on, ongi etorri. Egunon, milesker. Urte erdila da, Iruñako alkatetza hartu zenuenetik. Aurreko agintariek, zenbateraino baldintzatuta ari zaretela esango zenuke, eta zenbateraino ari zaretela lortzen bide propioa egitea? Bueno, nik esango nuke bide propioa egiten ari garela. Dudari gabe, garai berri bat hasi da Iruñan, eta bide horretatik jarraituko dugu. Noski, oztopoak topatu behar ditugula, topatu ditugu eta topatuko ditugu, ez da erraza izango. Baina gure bide propioa dagoeneko egiten ari gara, dudari gabe. Guk aurkitu genuen Iruña guztiz gelditua, zegoen sortzi urte, azken sortzi urteetatik aurrekonturi gabe, orain aurrekontuak ditugu, eta Iruñan orain legealdi honetarako helburu garbiak daude. 30 milioi euro jaso gabe geratu daudala, katastroa bere garaian eguneratu etzelako, 100 arbola moztu beharrean Belosoko aldapan, bestela Europako funtsetatik 4 milioi gal daitezkeelako, esango zenuke aurreko alkateak, aurreko agintariek, neurri batean utzikeria jokatu dutela, edo bestelako interes batzuk lehen etxita? Adjetiboak zuk jarri dituzu, utzikeria, eta segurazki hori oso zentzuduna eta oso egokia da. Baina batez ere gu, hori ez, gertaeretan zentratzen gara. Adibidez, hori 1989-tik Iruñeko kontribuzioa gaurkotu gabe zegoen, horrek eraman gaitu urte bakoitzean 10 milioi galtzera, hogeita hamar milioi galdu dira bakarrik azken hiru urteetan, eta orain enteratu gara kontribuzioa gaurkotzeko txostena gordeta zeukatela kajoi batetan, ez? Hori arduragabekeria oso handia da. Topatu genuen baita ere martxan jarrita guztiz, en fin, desastrosoa zen Zangozakaleko lurpeko aparkalekua. Baita ere aipatu duzu Beloso aldaparen afera, nun guk behin eta berriro iragarri genuen bazeudela beste aukerak hori bideratzeko, Iruña eta Burlataren arteko lotura jasangarria, eta haiek enpeinatu ziren hortik egin behar zela. En fin, izan dira bata eta bestean artean, en fin, afera okerrak eta hankasartzeak, baina bueno, esan bezala, orain Iruña oso esku honetan daude, garai hoiek pasatu dira, orain konsensoen eta akordioen garaia da. Zer gertatzen da udaletxean UPNek egin duen bulegoarekin? Baimenik gabe egin dute bulegoa, eure diotena da daukaten zinegotziko pururako espazio gutxiegi dagoela. Bueno, hori izan zen aitzakia, izan da, haiek zentsura mozioa ezagutu zutenean, oraindik agintean zeudela, enkargatu zituzten obra batzuk haien bulegorako. Era berean, esan zuten txikiegia zela espazio hori haientzat, baina EH Bildutik, gurea zen bilera dela bat eman genien. Guk ez genuelako behar, egia da. Eta gero, berriro ere, esan zuten espazio hori txikiegia zela beraientzat. Baina era berean esan zuten bitan zatitu nahi zutela. Bilera dela txiki bat egiteko. Ez guri iruditu zitzaigun guztiz kontraesalea, espazio gutxi baldin baduzu, ez zatitu gehiago. Baina kontua izan zen gero haien barne komunikazioetan eta gurekin hitz egiten zutenean beti hitz egiten zuten Kristina Ibarrolaren bulegoaz. Eta orduan, karo, esan zitzaien horretarako ez dagoela espaziorik, oposizioan dauden taldeetan ez daude bulego partikularrak, ni 4 urteetan egon naiz oposizioan, eta konpartitu dut bulegoa gainerako kideekin, nola ez. Baina, nunbait, haiek nahi zutela edo Kristinak nahi zuela berarentzako bulego bat. Eta hori ez zegoen baimendua. Eta ja hori behin izan da, guk jakin izan dugun urrengoa izan da, prentsan publikatu dena. Ez guk momentuz badakigu gutxienez, espazio hori osatzeko 16.000 euro gastatu direla, eta jakin nahi dugu noski zer nolako obrak egin diren, zertarako egin den, eta zenbat diru kostatu duen guztiak. 16.000 euroiek nondik irten dira? Beraien taldearen aurrekontutik edo?
guztion Patriketatik dudari gabe. Eta honek ondorioren bat izan dezake, alegia udalak agindu dezake, ez dakut, demagun bulego hori berriz ere desegitea? Bai, dudari gabe, egin ahalko litzateke hori, edo bulegoen birplanteamendu batekin ez dut uste egingo dugunik, ez dakit momentu honetan zer egingo dugun, ez baitugu ezagutzen zehazki zer egin den. Baina, noski, espazio hori guztiona den enean, ba, ikuskatzeko borondatea dugu. Bai. Hilabete pasatxo falta da San Ferminetarako, Txupinazoko Suziria nork jaurketiko duen aukeratzeko prozesua, martxan, gaur aurkeztuko diren autaga haien artean gero bozkatu ahal izango dute herritarrek. Ez dakit gertutik segi duzun San Ferminetako mailaren aukerak eta prozesu hau? Bai, prozesua noski jarraitzen dugula, baina ez dut informazio privilegiaturik. Badakit aukeratzen eta aurkezten ari direla hautagaitzak, eta ez dut inolako zalantzarik ere gaur topatuko ditugula, bost, edo lau, edo iru, hautagaitza oso onak. Badakit, hautagaiak nortzuk izango diren ez diguzula aurreratuko, baina ze perfiletako ze izaeratako persona edo gizataldeak izan beharko luketela iruditzen zaizu, ze ezaugarri bete beharko lituzkela jaurtitzaileak? Bueno, araudiak diona da, ez dakit, pertsona referentzialak izan behar direla, Iruñan, bueno, pertsona edo instituzioak, eta hiriaren mesedetan gauza importanteak egin dituztenak, ulertuko duzun bezala, oso zabalak dira eremuak, kulturarena edo politika sozialena, badira erizpide asko, eta bueno, ni pizkat bait ere banago irrikitan ere jakiteko zeintzu diren pertsona hoiek. Bueno, atzo jakinarazi zen ituzten aurtengo San Ferminetarako kontzertuak, bertako talde ugari ageri dira egitarauan, lehentasuna izan da hori, zuen udal taldean? Bueno, San Ferminak bere aspektu guztietan oso importanteak dira. San Ferminak bezalako jaiak txikia den hiri batetan, bueno, sekulako protagonismoa izaten dute. Eta kasu honetan, musika programazioak ere badu bere biziko garrantzia. Hemen bi gauza gertatu dira, kao gu sartu gara gobernuan urtarrilean, eta aurkitu dugu deus egina etzela. Eta orduan, funtzionatu behar izan dugu, ahal izan dugun bezala. Nik esango nuke, datorren urteko programazioa ja euneko eunean, izango dela gurea eta guk aukeratutako baldintzetan. Baina hala eta guztiz ere, baldintza hauetan eren ikusten dut, naiz musikan oso aditua, baina galdetu eta informatu didatenaren arabera, benetan kontzertu esanguratsuak dira. Momentu honetan Navarra Arena bezalako aretoak betetzen ari diren musika taldeak dira eta batez ere badute kutsu nafar sakona. Eta hori ere guretzat oso importantea da. Entzungo zenuen Alderdi Popularrak egin dion kritika karteloni, gaztetxe bihurtu nahi duzuela Gaztelu Plaza eta erabat proposamen ideologizatua aurkeztu duzuela. Zer erantzungo zenioke? Bueno, hori izango da, nik dakidana baino gehiago dakitelako. Ideologizatua ez dakit nola deitu daiteken pertsona edo talde bat bakar-bakarrik hizkuntza batean abesten duelako. Badira hor Belen Agirera bezalako artistak, bada El Drogas, baita ere, badago Gorka Urbizu, benetan, hoiek dira momentu honetan Navarra Arena bezalako aretoak, jende gaztearekin betetzen ari diren taldeak. Noski, pentsatzen dut, Danero eta Alba Iruñeko Pepeko zinegotzik beste gusto batzuk izango dituztela, baina, bueno, pues haiek ere seguro nago beste toki batzuetan haien neurriko taldeak topatuko dituztela. Hori du San Ferminek, San Ferminek hori dute. Ez denentzako programazioa dagoela toki guztietan. Osea, ez baduzu hori gustoko, izango duzu gustoko adibidez, konpainia kalean egiten dena, edo foruen enparantzan egiten dela programa ezberdinak daude, toki ezberdinetan, eta jende ezberdinarentzako. San Ferminetan aurten entzierroak eta zezenketak betiko moduan izango dira. EH Bilduk aldiz Bilbon zezenketak kentzea proposatu du eta mozio bat eramandu udaletxera. Hori nola hartu duzu? Bueno, nik normaltasunez ulertuko duzun bezala Bilboko erizpideak eta Iruñekoak ez dira berdinak. Iruñean zezenek duten pisua
ez dute inolaz ere ez Donostian, ez Bilbon, ez gainerako hirietan ere, Baionan adibidez ez dute ezta ere. Zezenek askoz ere pisu gehiago dute Bilbon edo Donostian baino. Momentu honetan, esan dut behin eta berriro, momentu honetan Iruñean entzierroa bezalako, ekitaldiak dira funtsezkoak eta honen inguruan ados nago eztabaida bat egon behar dela. Eta askotan esaten diate badago eztabaida bat eta egia da gizartean badagoela zezenen inguruko eztabaida bat. Eta eztabaida horrek jarraitu behar du. Hori oso onuragarria delako. Baina Iruñean badugu beste eztabaida bat, beste gogoeta bat, gogoeta kolektiboa egiteko eta da zer egingo dugu Sanferminekin. Hau da, nundik jo nahi dugun. Hori beste eztabaida bat da eta horregin oraindik ez gara hasi. Bitartean esan aldizu dena da, hori ez, gizartearen eta hiritarren eskuetan egongo da beti erabaki hori. Sanferminak ez dira orain 21. mendean, 20. mendean edo 19. mendean zirenak eta nik ez ditut imaginatzen 21 eta 22. mendeko Sanferminak orain diren bezalakoak. Baina ez da inoiz egongo alkate bat etorriko bere sinadura batekin, hori ez, entzierroak debekatzeko edo zezenak kentzeko. Hori ez da gertatuko, ez alkate honekin, ez da beste alkate batekin ere. Diozu, zezenketek Bilbon edo Iruñean duten pisua desberdina dela, baina koherente alda alderdi politiko batek hiri batean zezenketak kentzea proposatzea animali eragitatzen zaien tratu txarragatik eta bestean hori mantentzea? Nik esan dut behin baino gehiagotan. 21. mendeko aizialdia ezin dela oinarritu animalien sufrimenduaren gainean. Eta hau esaten duanean, normalean sektore batetik kritikatzen daute. Segituan, beti esaten dut gauza bera, momentu honetan Sanferminak zezenik gabe ez direla existitzen, birplanteatu beharko genitula goitik bera guztiak. Eta hau esaten duanean, normalean beste sektore batzuetatik ere kritikatzen naute. Baina hori da errealitatea. Hori da momentu honetan dugun errealitatea eta hori esango nuke dela egia objektiboa. Ahora, hori bai. Eztabaida irekia egon behar dela, bai, dudari gabe, baina ez da etorriko alkate bat bere sinadurarekin hori debekatzera. Politika alorreko krispazioak bestaldea aspalditxoan zeresan ugari eman du, estatu mailan, baina Nafarroan eta Iruñean berezik ere ikusi dugu zentsura mozioaren ondoren, Txibite lehendakariak bere sare sozialetako komentarioak mugatu berri ditu, irainetarako plataforma gisa erabil ez daitezen, eta gero planteatu du baita ere jokabide etiko bat sartzea kode moduko bat. Galdetuko dizut berehala kode horren inguruan duzun iritzia, baina udalean, batzordeetan, plenoetan, ikusten dituzu errespetu falta jarrera desegokiak edo giroa zentsura mozioaz geroztik baretu da? Bueno, lehenengo eta behin udal politika beti izaten da nahiko gordina alde horretatik. Estrasburgon hartzen diren erabakiak ez dakit nik zenbat egunetan edo hilabeteetan islatzen diren kalean. Baina udaletxe barruan hartzen ditugun erabakiak bihar kalean daude. Eta horrek ematen dio udal politikari beti kutsu gordina, esaten nuen bezala. Egia da, azken aldi honetan nahiko izutuak gaudela Madriden eta politika nazionalean, politika haundian, esango genuke, gertatzen ari denarekin. Eta horrek badu bere isla aspektu guztietan. Iruñeko plenoetan, Iruñeko batzordeetan ere, badirudi, Espainia mailan gertatzen ari den bezala, eskuinak ez duela onartzen, hiritarrek eman dieten patua, eman dieten tokia, eta orduan pues haien erreakzioa beti da berdina, ez? Patrimonializatu egiten dituzte instituzioak eta haiek gobernatzen ez daudenean ez dituzte erabiltzen, besteok oposizioan egon garenean erabili ditugun tresnak eta erabili ditugun formak. Atzo bertan ere nien nintzen bertan egon, baina esan diate atzoko batzordeetan adibidez, UPNaren aldetik egon zirela jokabide batzuk nahiko lotsagarriak, ez bakarrik gainerako zinegotziekin, baizik eta baita ere prentzarekin erabiliko terminoak nahiko bortitzak izan zirela. Eta hori bai ala bai hori amaitu behar da. Iruditzen zaizu beharrezkoa dela Txibitek planteatzen duen kode hau, edo kode batek bil dezake
politikagintzako tratua orekatuagoa, errespetuzkoagoa izatea? Kode horrek ja zerbait ona egin du. Nik ez dakit azkenean horren bitartez benetan zerbait lortuko da, ze benetan zerbait lortzeko guztio konbentzituta egon behar dut, ez dut uste eskuinak hortik doanik. Baina egia da hor jal behin hori kode hori aipatua lortu dutela edo lortu duela Txibite Andreak, ba hori, ez? Ba gogoeta mai gainean izatea. Eta hori ere importantea da. Mai gaineratu du arazo bat. Arazo bat ikusten ari garena politika txikienetatik haundienera, baita ere. Eta da, limite batzu, muga batzuk ezin direla inoiz gain ditu. Enfrentamendu gaietako bat, liskarretarako motiboetako bat, askotan izaten da, iraganaren inguruan dauden irakurketa desberdinen ingurukoa. Badago, erorien monumentuarekin zer egin eztabaida hori ere mai gainean. Badira hots batzuk, monumentua eraistea eskatzen dutenak, eta horietako elkarte batzurekin batzartu berri zarazu. Konbentzitu zaituzte euren argumentuek? Bueno, ni oso konbentzitutan nagoia gauza batzuekin, adibidez, hortan zerbait egin behar dugula. Erorien monumentua da momentu honetan Iruñaren erdian dagoen zauri bat, itxigabeko zauri bat. Egia da, ere, eta hori ere esan nahi dut, enparantza horretan eta monumento horretan orain arte egin dena guk egin dugula. Alkatetza honek egin duela 2015-tik aurrera. Bertan Mola eta Sanjurjo bezalako general fascistak atera desobiratu genituenean eta enparantzari izena aldatu genionean. Eta bazegoen idatzia gidoi bat. Eta hori da niretzat gidoi ona. Gidoia zen nazioarteko ideien lehiaketa egin behar genuela, egin genuen 7 aurre proiektu oso onak atera ziren bertatik eta gainera aukera guztiak irekita uzten zituena. Eraikinaren bir signifikaziotik eraikinaren desagerpenera arte. Hortan jasoak daude sensibilitate guztiak. Eta nire ustez hortik jo behar dugula. Baina inolaz ere ezin duguna da eztabaida simplifikatu. Ez da bakarrik zer egingo dugun eraikinarekin zuntzitu ala ez zuntzitu. Eztabaida ezin da planteatu termino horietan. Ni zuntzitzearen alde nago, ni ez. Ez, benetan erabaki behar duguna da espazio horrekin zer egin behar dugu. Ikuspuntu memorialistiko batetik, noski baietz, baina baita ere hirigintza ikuspuntu batetik. Eta ikuspuntu horretatik, orduan erorien monumentua eta zonalde hori askatasunaren plaza orokorrean bada aukera handi bat Iruñarentzat. Aukera handi bat horrela perzibitu behar dugu. Eta iristeko azken erabakira arte, hor daude 7 posibilitate horiek eta nik noski hiritarrei aukera emango nieke. Hiritarrek erabaki behar dute, Iruñeko hiritarrek erabaki behar dute zer egingo dugun espazio horrekin. Eta ze epetan erabakiko da hori? Bueno, ni legealdi honetan utzi nahiko nuke ja prozesu hori itxia eta erabaki bat hartuta. Horretarako errepikatu nahi dut behar da borondatea eta behar da hori, ezberdinen arteko elkarrizketa esango nuke. Lehen esan dut legealdi hau elkarbizitzaren legealdia izan behar dela eta horretarako hitz egin behar dugu Iruñeko arazo handiei buruz eta hau dudarik gabe bada horietako bat. Pasaden igandean itxi zen bestalde Damas Apostolikas eraikina etxegabeen aterpe izan dena pasaden egunetan. Askok salatu dute kalean geratuko direla etxegabe ugari, zergatik ez zaio irekita eutsi? Bueno, eraikinari buruz aipatu behar dira lehenengo eta behin gauza batzuk. Lehenengo eta behin eraikin hori ez da udalarena eta ezin dugu erabili betirako. Ez dugu horretarako baimenik ere hori bat. Bigarrena, alberge edo babestoki hoiek ze baldintzak bete behar dituzten arautua dago, legez arautua dago. Eta betirako babestokia izateko ez ditu betetzen baldintzak. Eta gainera, hirugarrena, hau da, badakizue, da Nafar gobernuaren kompetentzia. Hori batetik.
guk noski horrekin oso interpelatuta sentitzen garela eta horregatik neurri ezberdinak hartu ditugu. Adibidez, hotz olatuarentzako pentsatuak dauden baldintzak luzatu ditugu maiatzaren 19ra arte. Hori izan da bat. Gainera, baita ere, bikoiztu ditugu orain arte zeuden udal plazak etxe gabetuentzako. Gainera, etxe gabetuen plana eratu dugu, aurkeztu dugu, jada 2,8 milioiko aurre kontuarekin. En fin, 9 udal etxe bizitza prestatu behar ditugu beste 9 familia kaletik ateratzeko. En fin, guk benetan baliabideak eta ahalegina bikoiztu dugu, ez dugu inolaz ere dominarik edo jarriko egiten ari den lanarekin pertsona bakar bat ere kalean lo egiten dagoen bitartean, baina bueno, pues adibidez, dama apostolikoen aterpean zeuden pertsonak hortik atera eta trinitarioetako babestokira eraman ditugu. Beraz, kalean ez dira inolaz ere gelditu. Azken kontu bat, herripagaina Iruñeko auzo bihurtuko da? Bueno, pues hiritarrek erabakiko dute, noski. Herripagaina eratzen ari da orain lau udalenak diren terminoetan, eta orduan osatuko da bertan, 15,000-17,000 biztanle izango duen Iruñeko, bilgune bat, ez? Esate baterako. Hori nun geldituko den, pues haiek erabakiko dute. Eta erabakia baldin bada lau udal dermio horietatik atera eta Iruñean sartuko direla, ongi etorriak guretzat. Ni oso presnago, oso erabaki ona irudituko litzaidake, baina hori haien eskuetan dago eta haiek erabaki behar dute dudari gabe. Ze puntutaraino edo ze mailatako adostasunarekin ari zareten lau udalerri hoien artean prozesu hau aurrera eramaten? Eguesibarreko alkateak esan duelako uneren batean parte hartze prozesu horrekin erabat gauzak ezote dauden itxita? Bueno, itxi genuen eta horretan ados gaude lau alkateok. Adostu genuen parte hartzaile bat martxan jarri behar dugula eta hori berehala egingo da. Ez, benetan hemen gauzak historikoki oso gaizki egin dira, baina orain bideratzeko momentuan gaude eta horretarako lehenengo gauza da prozesu horren bitartez jendeari ahotsa ematea. Bai, Joseba Ziron, Iruñeko alkatea. Eskerrik asko gaur Euskadi Irratira gerturatzeagatik, urrengo batera arte. Eskerrik asko eta nahi duzun arte. 9ak jo berri.